Lehenik eta behin eskerrak eman, sardo gile guztiedi eta Andone izbuduk. Etortzatik gonbidatu bezala aurten, aurkezpen gehiegi ez do behar, etxekoa dalako eta gehi noia ezautzen dezuelako, gero pasatuko diot, beha hitza, eta ni besterik gabe komentatu, urte esaten deun bezala ez, alde batetik temporada una eupa dizu egulazuei, egudaldike, jake gaur, egudaldi ningudun gabiltzen ez da kalte gehiagikein, batez ere asteuko dauntako eta zidiela elurre eta asko ez, baino zerbait, eta temporada una jundeia eta igualdi deporta da ia. Beste bakizue reserban anulazioak eta alako gauza izaten die, eta bintzat asteuka da, oztopo gehiagi ez dezaztuela izan. Eta beste gabe, Goierritarra beti esaten deun deia, ez? Nola bat ere, sarrotegi ningudun, bai gutxinez egun bateko eta astebukadako plana egiteko aitzaki aproposa dela, bihurtu dela. Aigaia museotan, astebukadantan da Gabonetan bultaka ebili naiz gude ekipamendu turistikoetan. Eta notatzen da ez, batez ere talde dinak, hemen Euskadi barruko talde dinak, egun pasatzea edo saharrotegia bazkatzea atozena zerbait gehiago nahi dutela eta ja idie bisitak eta taldek eta antolatzen. Aurten bakitzen, saharrotea oso ona izan da, aitzeneko nik ez da asko ezautu indien ikeragarri izan da saharra. Behar sahar gehiegi bezala eman du arbolak, saharra ondo bukatzeko. Baina, sahar dugu, botilako ez da izirtengo du, baina bentzet txotxeako bastante itxura hona dauke. Hemen Goierrein aurten sahardoan ikusteet, beterrein baino bizixo izango ala. Beterrein esaten nahi die, kosta guztien alkola baju mandola saharrak, ez dola futxik geuki. Hemen Goierrein bentzet gu geuke behan du xamarrein egin utzen da sahardo alkolez, nahiko, kasi gutxik gehiagi igual dauke. Atzo bertan esaten nahi zien, alorrenean egin da, hane iparraldeko eta bat zien da, kostan aurten saharra ikosta entzaiola alkola hartzea. Da, inkluso batzuk azugarra botatzen nahi diela, gero zehaiteko, alkola pixkat iotzeko. Hemen Goierrein ez dut problema jauko duenik. Hemen problema jauko dugu, azide bolatia jausten, hoi izango da beste bat. Enbotella beharra bastante azkar sahardo asko. Eta bestela itxuraz saharrak, itxura hona duke sahardo. Eta alkohola gehiago egitzen egin, nik uste defensak, bateriak eta ataka egiten dugu, baina alkohola egitzen beti eutxe egiten dio sahardoi. Problema izan da, Goierrein saharra pena da, baina leku askotan bildu behar dela. Hori, sahardu zaleek imagen txarra horregin dugu. Nik ez da, saharra aldau imardala gehiago, baina lehenko biltzez badia, nik ez da, nahiko problema dugu horregin. Lan nahiteko, baserritan lehenko jendea zahartua, eta oain hemengo jendeak ez dut saharbintzen lan egin nahi, eta kanpoko jendea Marrokoik eta beste Rumanoak eta aldana, baina horik horretako geztare asko. Ez dakik, oain azten da temporadea eta ze izaten den aurten. Alein egingo dugu, jendei sahardo hona ematen. Niko deitu zianean esan nion, nahi olakotako deitu eta ez hor iluntzen izaten dien, elizatan izaten dien beste oitarako, ez da? Gainera, pozik esan berren nago, ni Goierritarra naiz, Gabilikoa. Gabilin sahardotegik ez daukeu, sahardo zale bagea, baina sahardotegik ez daukeu, baina hemen Goierren zazpi sahardotegik eder badie, ze ni beterriko kofradiako naiz, urtetan, Bizkaian deitu ziaten, Bizkaiko sahardo zea izateko, sahardo, no esaten zai horri, txotxirekira, baina han bertako embajadore zentzen, han embajadore zentzen. Ni Goierritarra izan da, Goierretik ez dut, deituko ez da, hau ni isilpen neon, hola neon, baina deitu ziaten esan kontxo, azkenen mitza deitu diate, eta nezago ohore handia da, ni Goierritarra izan da oso gustora etorri naizonea, eta gaina sahardozale amorratu naiz. Guk aztetan behar da hemen Goierri alden da ez zion nolako afizioik, baina egela azken urteotan asko hazi dela, eta nik sahardoa, batzutan gehi ideaten dugu, ez da. Jose Antonio, nire Andoni ez, baina Joseba Andoni, Jose Antonio nire bezala, eta esan du, ez, aurten nonbait alkohol asko xamar daukela, eta orduan gutxixea banbarko du Jose Antonio, ez da? Edo, jendei, bestela autobusen etortzen omen da jende gehiena, eta txoferrak ez ezalaian, da, jende urrengo honen ureango du, eta bizka konpensago horrekin, ez? Eta, Jose Antonio esan duen arira,
beterriko sardok ez, alkohol gutxigo daukela eta goierriko gehiago, bueno, hori nik uste ne meritu edela, ze, karo, gero uda eta udazkenen da, temperatura altuxo jartzen ditugu, eta, bueno, horrek laguntzen du, ez da, hor beterrin azukrea bota eta hau sanogo hango, ez da, sardo hau. Bai, berea. Naturalagoa. Eta gero beste kontu bat, nik sahar arbola batzu dauzket, eta ni baserritarra ez naiz, baina baserri giron bizi naiz, eta egia neurire pena izugarri ematen dit horrek, ez? Nik arbola gutxi dauzket, eta ni dana bitzen dut, baina egia da, ikusten dela saharra, batez ere aurten bezala asko daunen, lurren, bildu gabe, geho juten geha beste supermerkatu handio dita, eta eusten deusar brillante hori, eta zea dukena, argizari zea dukena, eta gero lurren usten zen, ez? Da gizan penagarri da hori, ez da, eta, bueno, horrek ere ze pentsatu eman beharko liguke. Eta besteik ez, ia sardo goxo bateatzen den, eta gozatu bat hartzen den, ez da, ni amorratzen nago, probatzeko, eta eskerrik asko, deitzeatik. Nahikoa. Goierriko sardo berria. Ia zemuzkoa dago, Bueno, 6 gradu terdi bat dauzke, gero planean jumarra duket eta asko ez deteango bazka. Eskerrik asko Goierri. Zerbezatzen hori. Horten zerbeza eta sartu gautzen. Goierriko sardoa. Ja, hau ez. Ia batean zer gaupea joko. Guraten piandu txegin diotako. Gero obrata bat. Bai, gobera bezala piandu txegin. Ok, identifico. No sé. Venga, va. Bueno,